egitasmoak bultzatu egin behar dira, enpresen garapenerako eta guren garapena sustatzeko. Berrikuntza da ezinbestekoa. Berrikuntza barik ez dago kompetitibidadarik, da ardatz nagusia kompetitibidadea edukitzeko. Lantegia konektatu egiten da helburu ekonomiko batzuei aurre egiteko. Horretarako interneteko teknologia erabiltzen da. Horrek hobekuntza dakar, baina baita mehatzu informatikoak ekar ditzake. Horrek hobetzeko burutu eta eragiten diren mekanismoak lantegi ziberseguru eratzen dute. Honek dauzkan abantailak hauek dira. Fabrikaren edo lantegiaren jarraitasuna eta erabilgarritasuna ahalbideratzen du. Fabrika ziberseguruek negozioaren jarraipena bermatzen dute. Interesekoa duzu?